bidezko gizarte baketsu eta inklusiboak sustatzea. Batzuetan, ez da nahikoa bakeari buruz hitz egitea. Lortzeko ere, lan egin beharra dago. Munduko eskualde batzuetan, etengabeko gatazka, indarkeria eta goberna ezintasuna dira nagusi. Eta gehienak, Afrikako kontinenteko eta ekialde ertaineko herrialdeetan daude kokatuta. Hain zuzen ere, munduan 10 herrialde baino ez dira inolako gatazkarik ez dutenak. Ustelkeria bera, demokraziaren eta zuzenbide estatuaren kalterako da, eta biztanleen giza eskubideak urratzen ditu. Gardentasunean eta gobernu honean oinarritutako gizarteak sustatu behar dira, eta bertako instituzioak gardenak bezain arduratsuak izan behar dira. Giza eskubideen errespetua eta guztiontzako justizia berdintasuna bermatu eta ustelkeria zein eroskeria murriztu behar dira. Woodrow Wilson Estatu Batuetako presidentea izan zen, eta lortu egin zuen. Lehen Mundu Gerraren ostean, nazioen eta bakearen sustapenaren aldeko elkartea sortu zuen Versailleseko itunaren bitartez. Hau da, bere botere politikoa erabili zuen ondasun erkiderako. Wilsonek zehaztutako 14 puntuek bake iraunkorra eta gerrak utzitako txiro zein lekualdatuentzako babesa bilatzen zituzten. Bakearen Nobel saria jaso duten herrialdeko presidente urrienetakoa izan da. Dena dela, nola erabili zeure boterea ondasun erkidearen mesedetan? Auzo programak daude, nazionalitate desberdinetako neskamutilen arteko elkarbizitza hobetzeko. Hartara, auzoa hartatzen eta zaintzen kirola egiten ikasten dute. Dena positiboa da. 2. Ingurumena ebaluatu senideekin, justizia bilatu eta autoritarismoa desagerrarazi. Ezer aldatu dezakezula uste duzu? 3. Supermerkatuko atean eskean dagoenarekin hautsi oztopoak. Zu bezalakoa da. Giza abegiak eta dibertsitateak gizarte baketsuak bultzatzen dituzte. 4. Zeure arreta areagotu eta laneko edo etxeko gatazketako bitartekaria izaten ohitu. Eredugarria izango da txikienentzat. 5. Voluntario lan egin, baliabide gutxikoei aholkularitza eta defentsa juridikoa emateko. Euren eskubideak zein diren eta erreklamatzera nora joan behar diren jakiteko laguntza eman. Jakituria boterea da, jardutea arrakasta edukitzea da.